Ekainak 7. Bilbon Bureskuk deituta mobilizazio nazionala. 7 lurralde, herri bakar bat. Libre izan nahi duen herri bat. Eta elkarrekin erabaki nahi duen herri bat. Norbaitek eta norbaizu pentsatuko duzue eta zergatik orain? Zergatik ekainaren 7an herri libre bat, mobilizazio handi bat. Bai zuzen ere, daraia delako herri jauzi bat egiteko. Gurea harro dauden herria da. Herri izaera duena, kultura, ohiturak, zuzenbidea, hizkuntza, guzti errek egiten gaitu herri. Baina gure herri hau aurrera begira jartzeko eskumen gehiago eta zabalagoak behar ditugu. Gaia mahai gainean dago, eta baldintzak ere egokiak direla iruditzen zaigu. Beraz, bada garaia, ekainaren 7an denok elkarrekin Bilboko kaleetan herri libre bat aldarrikatzeko. Ahalmen eta eskumen gehiago nahi eta behar dituen herri bat, bere etorkizuna bermatzeko eta baita ere gaur egun bizi ditugun erronkei eta etorkizunak mahai gainean ipiniko dizkigun erronkei erantzuteko tresna nahiko izango dituena. Hori da zergatia eta hori da zergatik orain. Ekainaren 7an jauzi hori egin beharra aldarrikatuko dugu guztiok batera Bilbon. Eta hain zuzen ere, hortxe da aldarrikatuko duguna, herri bat garela, herri sentimendu bat, loratzen ari den herri sentimendu horren gauzatze praktiko bat izango da, eta horretan aldarrikatuko dugu, herri libre bat izan nahi dugula, elkarrekin erabaki nahi dugula, eta baita ere eskumen gehiago eta zabalagoak behar ditugula, Euskal Herria etorkizunean guk lekutu dezagun nahi dugun lekuan. Eta zertarako ekainaren 7an Bilbora hurbildu. 7 lurraldez osatutako herria gara. Eta munduan Euskal Herria kokatuko dugu. Gure burua gobernatzeko determinazio osoa dugu. Eta gure eskumenak handitu, sendotu eta baita ere blindatu behar ditugu. Burujabetza espazio berriak lortu behar ditugu. Lurraldez lurralde eta lurralde bakoitzean estatus politikoaren eta lurralde antolaketaren inguruko aurrera pausuak emateko aukerak daude. Honetara, lurralde guztiok elkarri eskua emanda, erronka guzti hauei lankidetzatik erantzungo diegu. Eta zer proposatzen dugu ekainaren 7irako? Batzen gaituena hartuko dugu ardatz, eta herriak izango dira oinarri. Herri gizako agerraldi bat egingo dugu. Bertan, biltzen garen herriok, herri bereko herritarrak darela adieraziko dugu. Eta selfieak ere modu askotakoak egiten ditugu, baina hau herri selfie bat izango da. Modu kolektiboan eta modu komunitarioan osatuko dugun autoestimu ariketa handi bat izango da. Ekainaren 7an batzen gaituena hartuta eta herriak oinarri hartuta, Bilboko kaleetan nazio aitortza eta erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarrikapenak kaleratuko dugu. Autoestimu ariketa honetan zu ere beharrezkoa zara. Eta ekainaren 7an zer da gertatuko dana Bilbon? Bai zuzen ere mobilizazio jendetsua, arrakastatsua eta desberdina izatea nahi dugu. Mobilizazio horretan giro ona, lasaia eta alaitsua gailendu dadila eta baita ere Euskal Herriak dituen kolore guztiak bertan ager daitezela. Aurretik esana dugu,
batzen gaituen hartuko dugula oinarri, eta herriak izango direla protagonista. Eta kasu honetan, mobilizazio erraldoi honetan, herrien izenak nahi ditugu simbolikoki bertan agertzea. Herri bakoitzetik izango garelako baita ere herri libre bat. Ekainaren 7 baino lehenago badugu zer egin. Daltzabetelan, herriz herri, herri libre batzordeak sortuko ditugulako. Eta bertan, mobilizazio honen gakoak, zergatiak, zertarakoak, mobilizazioaren zentzuna mailatu, plazaratu eta partekatuko dugu. Abagadune politikoen inguruan, eta momentu honetan dugun abagadune politikoaren inguruan, gogo eta egin nahi dugu. Eta aldi berean, baita ere helburu politikoei berriro bizitza eman. Ekainaren 7 egun garrantzitsua izango da. Uste dugu baldintzak badirala, gaia mai gainean dago, eta herritarrok ezin gara eta ez gara elementu pasiboak. Estatus berrien gogoetan, lurralde antolaketaren urrats berrietan eta emango ditugun urrats guztietan herritarrok aktiboak izan behar gara. Eta hori da hain zuzen ekainaren 7 adieraziko duguna. Nazioa aitortzaren eta erabakitzeko eskubidearen aldarrikapenak kaleratuko ditugu. Eta hor, erakutsiko duguna da, herri libre bat izan nahi dugula, elkarrekin erabaki nahi dugula, eta burujabetza osoaren prozesu honetan, gure esku beti batzuk eta besteek bidelagun izango dutela. Ekainak 7. 7 lurralde eta herri bat. Librea izan nahi duen herri bat eta elkarrekin erabaki nahi duen herri bat. Ekainaren 7 elkar ikusiko dugu Bilboko kaleetan. Dozenaka motibo ditugu hortarako. Eta olatu txikietan ere igeri egiten jakin behar dugun honetan prestatu gaitezen olatua handitzen denerako. Baditugu aukerak, badira baldintzak. Ekainaren 7 herri arnasa berriztatuko dugu. Eta herri arnasa berriztatze hortan gu ere airea gara. Zatoz ekainaren 7 jartzazu agendan, Bilboko kaletan elkar topatuko dugu. Esku beste inor mendea natural.